Opa, Opa, hasta León. Xavi. Suchako Vale, Gabón, bueno, ya veo a bien y yo entreno así también, así que esan de que vayas. Claro, egon nazena komentetan, ordue aldatu dugu, ze, claro, egiten magen dugu mederatzi terdi eta nor, amaika terdi, eta Bai, ya... ya verán du xaban. Bai, bai, bai. Der, zelan gabiz? Ondo, ondo. Ba, egi esan, ja bi aste da mazkigu entrenatzen. Hasi ginen, hoi da, guen dela bi aste, bihar dauku lehenengo amistosoa. Eta, bai, eta datorren astean ja, aste burun hasiko beha, hasiko ebliga. Bai, eta, bueno, ondo, uste baino azkarrago, ahi ginen entrenatzen pixkat pentsatuz, berandugo hasiko gendula liga, zatik hemen Armenian kasuk gero zetea gehiago haidie. Koronavirus kasuk, bai. Hasiera baten egoera nahiko ondo zeon, nahi, baino badirudi, bueno, badirudi jendea mentalizauta zeola, baino gero ja pixkat pasatzen bezala, bueno, batzuk beharragatik, hemen nahiko hiriburutik kanpoa nahiko pobrezi dau, eta orduan jendek esan gozon, ba, bueno, ba, nik ez dauket bestelako modik bizi modu datatzeko, eta ba, irten barra duket. Ba, bai. Ui, bueno, galditu inaku, agarba. Bai, entzuten. Hortxe, ya está. Bai, bai. Ez, esaten non gobernu ja normalizau dola pixkat asuntoa, eta horrek damaki, ba, liga ja astea, eta bueno, kalen ja normalidade osoz ibiltzea. Ba, ikusaiatzen gehalik eta prekauzio gehien hartzen, ba, maskari ja, guantek, hoteletik bai. Asko zirtetzen, baina, bueno, hemen ja normalidaden dago. Asi que, a ver nola juten da, nago. Bueno, hori honaz galdetuten, ez? Eia datorren azte buron, azten bazari liga, bier lagun arteko bai. Bai. Bueno, ikusi dugu den mailako taldeak, ba, hori, banan-banan, bueno, Bundesliga Alemanien ja badabi solgetan, zelan ebilizari entrenetan, edo zelan indozu, ez zuen kasuen? Hemen normalidade osoki, egia esan. Kompleto. Bai, bueno, akademia iristen ganen beti hartzen digu temperatura, bai. Usteko, bueno, minimo bat behintzeta ber zemuz, eta egon da jendea, bai, ba, batzuk te kalenturakin edo etxen gelditu behar izan dienak, baina, bueno, bastante esporadiko izan die. Badau bat, aste eta piko entrenatzea etorri ez dana, ba, ez dakit, egia esan, ez dauke informaziek nola daun, baina, bueno, behintzete etxen dago, así que. Bai, eta gero gu, ba, bueno, hemen, egia esan ondo, ez zaigu bestelako kasuik tokau, ba, esan dizutena bastante esporadiko, baina, bueno, bestela ondo. Hotelen gare, hotelen bizitzen gea, orduan ahalik eta gutxina ertetzen gea, eta horrek launtzen doa azkenen, bueno, kanpoko kontaktu haundik ez dago, minimo. Claro, es que ikusi dugu, bueno, atxo eta gaur Alemanian hasi direla, hori, komentetan, ez dakit oin hori zezan, ba, urtene bala, erosten pasta de dientes, edo zezer agine garbituteko, eta gara oin bihazte kanpoa, ze... Ba, egon da kontaktuen kaleagaz eta... Fa, bai. Rígido, esaten dara, ez? Bai. Baina inoiz ez dakizu. Ba, dau jendea etxen gelditzen dana, eta nik ez dakit nola, kontagia bitu mendie. Asi que inoiz ez dakizu, euneko nunion daikizun. Asalba. Asi que... Arregidau. Bueno, como ente doskuz orduen, normal da zuen osoz, liga ez teguro emertan, liga hasi, o segitu ten dozu, Segitu, bai. Ligak, hemengo ligan amar talde gea, bai. Eta orduan ligak bi fase ukitzen ditu. Lehenengo amarrak, bueno, denak denon kontra, eta fase hori bukatzen danen, lehenengo seiek jokatzen due, ba, ligako txapeldun ezin izango dan, eta azkeneko lauek despensoa. Guain uste partidu bat gelditzen zaigula lehenengo fasea bukatzeko, eta, bueno, ja barrun gare, osea, txapelketa jokatzeko, bueno, asmotan gabiltz, eta, bueno, ikusiko dugu, abertzen muz. Bai, gelituko zaizkigu, ba, amabi bat partidu. Bai, eta bueno. Hoi, lehenengo datorren asten jokauko dugu, gero hemendik bi astea, eta gero ja hiru egunez behin partidu.
Bai, eta publiko barik ez, ulertu da. Bai, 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 egia esan hemen bestelare jende asko ez da juten, badare talde batzuk gola afizio gehiago daukiena, baino, baino bestela sarrera gratis die. Orduan, bai, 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 ez da bestelare ez da jende handi juten. Egia esan guk baukola afizio dexente, badau, bueno, barra brava ere ez da, baino, hola, umek eta... Ume asko, gazte asko juten diola gure partik ikustea, eta bueno, aldostatik, bai, ondo, txukun, txukun. Hmm. Bai, bai. Eta fase final horretan edo playoff edo, bueno, dana delakoan, ideia zer da, ba, lehenengo geratutea, liga irabaztea, edo zein da ideia, por lo menos? Bai, bueno, hasiera baten, ba, partidoz partidu, ba, berri irazten deun, eta bueno, hasiera baten, liga izanen ez genekigun, jende berri asko ginen ez genekigun ze maila eukiko endun, baino egiesan bastante talde hona osaudeu, ondo futbol hona indeu, guain egie da, oporretatik buelta guinenen pixkat kostau zitzaigula, igual taldeek berriz osauzien, merkado inbiernon, fitxaje asko intzituen, eta bai, pixkat kostau zitzaigun. Nik uste aseran pixkat kanpanada eman gendula, ba, futbolagatik, baina bueno, gero ja pixkat ja hartu ziguen neurri eta uste geixo kostauko zaigula. Ez da errexea izango, ez da errexea izango. Bueno, taldea, ez dole komenteu, Lori, ez? Bai, Lori. Bai, da, hiriburutik bi ordua da un herri hiri baten, bai, da hemen Armiako hirugarren herria ondina esango nuke, eta, bueno. Bai, eta, bueno, hemen. Bueno, zure kasuen, lehenengo urtea, ez? Pasan, bueno, udan edo joan zinera arantxa. Oida. Zela, momentu zelan, klaro, ez que pase da guzti hau eta... Bai, bai. Abuztun baten etorri nintzen, egia esan, bai. Bueno, iaz, Kalahorran jokaunon Realetik utzita. Bai. Eta, bueno, Realak baja mantziteren, egia esan merkatuen nahiko itxusi juntzan netzat, eneuken ezer argik, eta, bueno, azkenen aukera urten zitzaiten, hola, ja nahiko berandu, eta, bueno, entrenadorea eta kuerpo tekniko espainolak ziren, hainbat jokalari ere bai, brasileño, kolombiano, orduan, bueno, bitan pentsau be bai ezko amanio, eta egia esan positiba izan da. Asko jokaudek, praktikamente dena, lesio aldetik eta errespetau naue, orduan ondo. Ba, bueno, guain egoera uiritzi arte, ba, esan daike dena ondo. Guain, bueno, guain ikusiko dugu, abertzen moz, ba, dirudi pixkanaka normalizatzen nahi dela, baina, bueno. Claro, haukitea, ba, Espainiarrak, Kolombiarrak eta aldagelan, ba, lagunduten dago, azkenean, bai, ez? Bai. Hizkuntza be, arazo bat izango da, ez? Bai, azken. Asko launtzen du, egiesan, eta ja talde, hola, gu hemen ibiltzen gehanok, eta talde politia indeu, oso relazionauk egun, eta, bueno, horrek launtzen du. Bestela hizkuntza aldetik, ba, hemen armeniok itzaiten due, armenioa eta rusoa, bai, bi hizkuntzak itzaiten due, baina orokorren ingles maila ona ez da, ba, hoi, moldatzen die, defenditzen die, eta komunikatzen geha, baina, bueno. Sin más. Eta, bueno, gutako asko que ingles ez daukie idea hondik, orduan. Ni pixka manejatzen naiz, eta, bueno, minimoa egiten dugu. Orduan, alde hortatik ez dau arazik. Egi esan guztua. Bestela Google traductora, mena. Bai. Nahi nire kuadriako, nahiko tontakeria da esaten. Kaso horik ezin. Bueno, claro, lehiruten doten hemen, oin zabizela lehenengo mailan horretan, ez? Hirugarren mailan dela gure kontu, baina, bueno, egan egon zinea ez Beasain, Realean, eta, bueno, ba, gabiz, emeko jendea dagoenak atxerrien olgetan edo, entrenetan edo, beraek ez berbait, aprobetxe dugu bai, basuaz. Bai, hombre, bai. Bi urte nitun, terceran, urte terdi Real zen, urte erdi Beasainen, eta, bueno, gero ya, suerte haukinon salto txiki bat emateko segunda bea, eta, bueno, ondo, guztua, pixkanaka, ez da, guztua nahu iten nahi izenaki. Bai. Bueno, segiru baino lehen hau galdetuten Armenian
futbola ninguren eta bizitza ninguren. Segiru duzu hirugarren maila? Claro, hain urrun. Ba, gutxi zaitzen dut. Gutxi zaitzen dut orokorren futbol guztie. Eske horario aldaketakin kosta egiten da. Zeak, ja, vale. Hemen guain die, bueno, guain bi orduko aldaketa dau, baino negun hiru ordukoa da. Orduan, karo, futbola ikusteko ere, ba, behatzitako partidu hemen amabitan da. Eta ahi esan paso. Bai, zatik, egun eia luzea egiten zaigu, atxaldek libre dauzkeu, eta amabita iristeare kosta egiten da, eta ahi esan gutxi zeitu. Eta atxaldetako partidu, bai, hemen gaina suerte daukeu, hotelen futbol praktikamente dena botatzen due, Bundesliga, frantsesa, rusoa, dena. Eta bueno, right. Partido suelto con la ikuste jugu, baino horario aldetik bastante lioa da. Bai. Vale. Ordun, bueno. Bueno. Ta zure kasuan zer zelako da bizitza Armenia? Hombre, iesan hiriburue potentea da. Ezta Londres bat, baino denetik itzeko da. Gure hirie de alde hortatik ez dauke denbora pasa asko. Kafetegi kolabadare, baino bestela, hemengo kultura aldetik lan iten due, nik uste azteko egun guztietan lan iten duela, eta praktikamente horario gabe. Osea, egun guztie igual pasatzen duen lanen, bai. Eta denbora pasako hola ez dau. Ez dau ez handik. Orduan, bueno, egun moldatzen geha. Atxalde nola kafe bat hartzea irtetzen geha, eta bueno, baino, FIFA nibiltzen geha, dexente, musika entzun, eta, bueno, azkenen egune azkar pasatzea, entrenatu ze. Bai, eta bertako futbola zelako da, zelako maila edo dekietaldeak? Nik, zera, konparauko nuke segunda bekin. Bai, ekonomikoki potentegoa eta hori notatzen da. Dare jokalari batzuk liga honditan ibili denak, eta guain igual hemen darenak. Eta, bai, gero, desberdina, hau fizikoa da, Espainin ekipoko solanduta dare, taktikoki. Eta hemen igual hori ez da ikusten gu ginen, hola, Espainiko jokalari batzuk egon da, bai, igual taktikoki ordenatu naginenak, baino dare, hemen afrikano piloa dare, fizikoki portento batzuk dienak, eta, bueno, hemengo futbolare hola nahiko gerrero da. Urruka, da, korrika, pixka, desmadre ere ez, baino, bastante ida e vuelta, eta, bueno, alde hortatik, baino maia dau. Adibidez, hemengo ekipo potente batek, abendun, ez da, Gufran ez hautzen duzu Newcastle-en jokatako jokalari bat, ba, honea torri da. Bai. Adibidez, bueno, olako jokalari ja pixkat igual pixkat pasauta arenak, baino honea tortzen die. Bai. Bueno, bertako selekzio be, Mirdikarian, ez? Armeniako da. Bai. Eta Kaparros entrenatzaia. Bertan dago? Bai, aurten etorri da. Uste eta bendun etorri dala, bai. Hau ditu hori, ez dekin. Pentsan dutzen, ba, Sevillan edo galdu dutxeten anibilizan, ez dakit, direktor deportibo, lako eso zer ibilizan, baina ez dekin barri gauti. Ba, honea etorri da, bai, gabonetan edo, etorri da. Bueno, bihaz glorias, ostras, azkenean... Bai. Egi esan, bai. Baina, ez, ondo, guztua, egi esan, esperientzi politxe. Eta, bueno, pertsonalki positiboa. Bai. Komentu duzu Espainiarrakue, bai, zeintzuk zari edo nortzuk zabizi horti? Bueno, guantxe bertan, Espainiar bakarra dau. Cristian Jiménez, Sevillano bat da. Bai. Eta lehen haue ontzien beste bi, baina, bueno, abendun alde intzuen, beste Sevillano bat, eta Zaragozako bat. Bai. Bai. Eta bueno. Bai, joder. Hemen mundu osoko jendea gare. Bai. Bai, horri da. Eta bueno, claro, es que azkenan danez lehenengo maila, ibiliko sarie hori, lehenengo postu horren bile, eta bueno, pero Europa olgetako aukera be bai, egongo da hortik. Bai. Eta igesan 10 talde gea eta 10 talde izateko
premio desentrenare alde hortatik. Lehenengo, bueno, txapeldunek jokatzen do Championseko prebia, eta gero bigarren da hirugarrenak Europa Ligeko prebia. Eta kopako txapeldunek ere Europako prebia. Orduan, ba, bueno, 10 taldetatik lau postu dare. Bai, bai, bai. Egi esan, alde hortatik ondo hau, gero, bai, igual bost prebia jokauko die, baina, bueno, azkenen hoi jokatzeare aukera hoi ukitza politia da. Bai, kara, nik abuztuen hasi igual prebia, edo, lehenengo olgetan hori Gibraltar, Andorra eta holakoak, eta gero, ja, urrengorako igual, ja, claro. Ba, meniako taldean zertu zeria, ja. Bai, iaz, bueno, aurreko udan hemengo talde batek jokauzon Wolvesen kontra, eta hoi kriston egurre jasotzen, baina Wolvesen kontra jokauzen. Bai. Eta, bai, potente. Bueno, ondo. Bai. Bueno, eta Wolves, pentsa dan dut, hortik da bilera, bai. Ondinon dauela bizirik, ez dakit, Europa Liga, no? Ez dauket ideaik, ez dakit esaten. Bueno. Aber aurten bebe, karo, ze ondinon Champions eta Europa League ez dauri amaitu, eta aber horrik prebiak eda zelan iten dauri. Bai, auskalo ze pasakoan. Hori da, bestantzuntua. Bastante kakao da guantxe bertan. Batzuk liga bukau due, beste batzuk seituko due, ez da bit. Bai. Bueno, gomentu dugu lehenengo urtea, karo, bain, denboraldi amaitu, geratuten jotxuela hori bigarren esatie. Ia zer da, Armenian segirutea, o...? Hombre, egizan ez deskartatzen. Baleik hemen Armenian gehitzea, edo beste tokin batea jutea. Badirudi gauzak pixkanaka moitzen nahi diela, baina ez dauket ideaik. Nahiko garbi dauketena da, Espainia naizela bueltauko. Ez palen bada aukera oson bat, garbi dau. Baina bestela kanpon guztuan hau, eta irutzen zait Espainin, baina aukera gehiago daula. Ola, bigarren B mailako jokalaritzat eta irutzen zait aukera gehiago daula. Bai. Eta, bueno, behin irten eta esperientzia positiua baldin bada, ba, ja gogo gehiokin iten dio zurrengoi, así que... Bai. Bueno, ikusiko dugu haber denboraldia maituten dasunan, haber Armenia edo beste herrialde bat edo... A ver, ikusiko dugu. Piskanak hartungo da argitzen asunta. Bai. Claro, eskenean pasan astetik gehiago hasi gara iten ber, ba hori, kanpoan zabizien okaz, eta bueno, arrastatu batuek, Mauritania, bai, ordenetan, Mexiko, así que, danetik deko. Bai. Azkenen, bueno, hausa hartin behar da, lehenengo pausa ematen da, gero ja, dena esperientzi politiala egitzen zaini. Bai. Bueno, zure kasuen behar esaten dozun horaitik, ba, jendeak probe behar dauen esperientzia bat da, ez? Momentuz, kanpoen egon zarien guztiok, edo zauzienok, esaten duzu ebardin, probe behar dala. Bai, nire ustez bai. Esan dizutena, Espainin futbola zaie da, nire ustez behintzat. Iritzen zait mundu guztiko jendek Espainia jo nahi dola, bai lehenengo maia eta bai bigarren maia, eta bigarren be maian da hirugarren maiane maia hundie dau, baino gero ja salto ematea oso zaie da. Beti esaten da, segunda be, que es un pozo. Zaie da, pausoa ematea. Orduan, nik uste kanpon maia hortako jokalarik hobeto baloratzen diela. Edo behintzat aukera aldetik, ba, balore gehiago ematen zaiela. Bai futbolistikoki, bai ekonomikoki, eta ate ikiztez balen badezu, ni ditzen zait viaje polit bat indek ezula. Bai, harri da. Bai. Bo, zure kasuen, hori, ba, urtetxo bat, kasi, urte baterako zuaz, ja. Anekdotaren bat edo lan dekozu, azkenean, beste kultura bat, beste hizkuntza bat. Pua! Zer, hortik ongo, da, txokeren bat edo lan, txoke kultura lasten dena. Ez da, git, aurreko entrevista baten galdera berdin eintziaten, eta enon jakin erantzuten. Pa, ez da, git, enuke jakingo esaten. Bueno, eske... Hori, igual, zure kasuan eukidozune hori ona da hori, ba, eskenean aldagela barruen, gazteleraz bere... Bai. Elbazara. Bai, praktikamente, aldagela, gure akademin erdera ziteiten da.
erderaz itzaiten da, ba, armeniok, zazpi bat armenio da ere, zazpi zortzi eta bai haien arten, armenioz, baino bestela guk dena espainolez. Eta espainolak ez dienak pixkanaka espainola ikasten du, así que... Bai, bai, hoiek die bizkorrenak. Eukit pare bat polako eta hola, eta hoiek lau hilabetetan, pipa, espainola jakitzen zuen, eta dena ulertzen digue. Bai, bai. Bai, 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 azken. Bai, du. Bai, bai. Kenean, situazioa ez da bardina, ez, karo, momentetan dozku pasan astean eduk, dokanpo, ba, daro zela urtea gruz. Bai. Eta, karo, entrenadorea eta jokalari, ba, espainiar bat bez, ba... Bai, ba, desberdin, desberdin, ja. Nola egoala moldau gartea. Ba, be, traduktorea hasi era, ba, bueno, azkenean... Bai, ba, izkanekan jurtentzea, jurtentzea hartzen. Guke hemen, ba, o, ni mucho menos ezakigu armenioa itzeiten, baina, bueno, hitz batzuk ulertzik jugu, taxistakin komunikatzeko ere, ba, bueno, zerbait bai, orduan, bai. Moldatzen gea, alde hortatik moldatzen gea. Komentu zuen taxistana, bueno, zelan iten, bueno, urtetan dozunean kalera edo, exaututen dotzue kalezik, jendeak? Bai, bai. Nik uste, a ber, batzuk igual ez du jakingo futbolista gehala, baina alde hortatik atentzioa deitzen do. Ba, jende asko, taleko jende asko dielako beltzak, orrubiok, eta hemen, hemen argi dauzin dan armenioa eta zeinez. Eta alde hortatik atentzioa deitzen du. Bai, kalen jendek behitzen gaitu, gero ume batzuk hola ezautzen gaitue, eta hoi, jendek esaten doa, igual, entzuten dugu ezak konversazioa, bera hoi futbolistak ezak izan. Bai, ezautzen gaitue, bai, bai. Gaina herri ere, txikie, herri ez da hundie, zentroa bastante txiki dauke orduan, bueno, beti horri biltzen gara, iztetzen gane, hasi que... Ja, autografo hori gero... Birmetan ibili behar izan zara da? Bai, noizemein. Asko ere ez, baina, bueno, partiduk eta bukatzen ditugunen kanpon zaioten diegumek eta, bueno, ordu bai. Beste lagunerokotasunen, ba, ez, apenas. Bai, eta, bueno, zuen kasuen, Lorin kasuen, zelakoa da estadio kasuenetan? Mandio, ba, txik? Ba, pena duke utzatik, estadio bat badau, baina remodelatzen nahi dira. Orduan, jokatzen deu, etxen jokatzen deunetan, entrenatzen duen zelaien jokatzen deu. Da, akademin dauzkeu lau zelai, hiru natural eta bat artifiziala, eta grada dukena da artifiziala. Orduan, bueno, artifizialen jokatzen deu, bai, bai, bai. Eta, bueno, bestela, hemen partidu gehienak hiriburun jokatzen ditugu, ekipo gehienak hango gielako, eta han estadio potentek dare. Eta instalazioak da oso ondo dare. Alde hortatik oso ondo da. Bai. Bueno, azkenean, Armenia dau frontera deko Azerbaijan, egaz, eta nolge dire, Europako Superkopa da olako partidu. Bai, bai, bai. Uda ontan, su 17, o ez dakit, hemen jokauzan, Armenian. Bai. Eta finala, bueno, finalare hemen jokauzuen. Eta hoi, ba, hoi da estadio bat guk jokatzen duguna, eta, bueno, ez da jende asko jute, baina estadio ezela oso potentea da. Estadio republikano, zena, eta hundia da, bai, bai, eta oso ondo, oso ondo. Eta zelan dauzelaiek, eta artifiziala, naturala, ondo zain dute, txarto? Gurea da artifizial bakarra. Beste guztik naturalak die. Badare pare bat hola, bueno, oso ondo ez darenak, baino bestela oso ondo, oso zelaionak. Bai notatzen da negun, adibidez, egoten da, bueno, guk eukigendun break bat, abenduko breaka, baino break horrek hiru hilabete irauten ditu. Hotzagatik, hemen hotza handia egiten delako. Orduan, eukigendun oporrak abendu eta urtarri erdia, gero urtarri erditik martxo arte eukigen duen pretemporada bat, Turkian egon ginen, hotzagatik, eta gero bueltakon, bai nota uzan, zelai asko hotzagatik eta oso gaztauta zeren. Seko-sekok, marroituta, eta hor nota uzan, guain berriz denbora bat eukido rekuperatzeko, egualdi ja hobetzen nahi da, eta nik uste guan ja berriz kondizionetan egon godiela. Baina, bai, hor, pixkat, alde hortatik, ba, bastante eragin negatiboa aukitzen duzelaik. Egoaldi hemen hotza handia egiten du, hotza handia. Negun hotza handia eta udan bero handia. Orduan.
Hori gona saldez dut eta neguen bai, baina gero uda hotza da, uda beroa. Beroa gaina. Bai. Bai. Cambio. No? Bai, udan igual ingo do 30 eta negun 15 edo azpitik. Joder, bai. Bai. Claro. Azkena normal igertea, hori, zelaiek bai, eta hainbeste hain cambio drastikoa. Bai. Eta egunek eta, claro, neguen oso laburrik izango dire, ez? Bai, motxak. Bai, eta hauain, ba, bastante luze. Goizen askotan igual kejatzen gea goizeko bosterdik seietan ja eguzki dau kortina askorez tare eta ordun deozein momentutan esnatzen gea eta ezin dugu berri zelo hartu eta gero ba atxaldeko 8:30-9:00 ja eguzkia eta pixkanaka luzatzen alare así que bai eta negun esade dizutena neguneko oso motzak ba atxaldeko 5:00 ja. No, vaya. Bai. Bueno, kabata, eta hotxak, eh? Sí. Bai, hotza. Eguzkik asko jotzen do, bai, negune, eguardi aldea eguzkik asko jotzen do, eta, bueno, kalen onde oten da. Baina eguzkik jasotzen do momentun, bai, negun eta bai guaine, hotza hundie. Bai. Bueno, claro, komentan zuri geldialdi zendune, negue gaitik, hotxa gaitik. Berta segiru zendun, ala... Bueno, oporra quedó, vuelte sin en... Uy, a ver, pencheta andaba algo arriba. Bai, Barkau, moztu inda. Bai. Onas comentetan, bueno, sando zune lehen, neguen ba, paroio iban ligak, hautsa gaitik. Bai. Bertan geratu zinen, ala vuelte sin en etxera. Vuelta unitzen, hilabete terdi pasanun, etxen. Bai, opor, ba, inoiz, futbola nasinitzetik, inoiz eukin dituten oporrik haundina. Ba, abendun lehenengo, ez da, abendun irutik edo, ba, urtarriak 15 arte. Bueno. Bai. Bai. Asko. Eta guain beste hilabete terdi o bilabete, ba, claro, futbolen jokau ez nola, ja, hilabete xente. Claro, ze, onda bi hilabeteko geldialdie, principios amaitu behar, bueno, denboraldie, oin, hasiko zari berriro, baina, bueno, amaitu egon behar zen, ez? Más o menos. Ba, guain, azkeneko bi fetxa edo, faltako lieke, bai. Bai, eta hoi hemen ligare nahiko azkarra hasten da, abuztun lehenengo hasten da, orduan udako porrak ez die oso luzek izaten. Neguko porrak aprobetsatzen die, eta uda bastante motza, bai. Bueno, claro, neguko porrak aprobetsatzen, bai, askori ezin nahi, bueno. Bueno, gugu etxau eltauta, bai, zeo zer geixio. Bueno, claro. Bueno. Bai. Bueno, Xabi, ba... Eskerrik asko zure denbora gaitik, basikamente. Zuri, joder. Na, bueno, beste esperientzia bat ba, esautu dugune. Bai. Eskertzen dut, joder. Eskertzen dut, hemen egune luzei geni eta holako zeo zeugitzea. Launek adar pixkal jo du, hor komentariotan, da, bueno. Ondo. Bai, egona zapur belirutu. Bai, bas. Barkau? Bizera, zezatzen zuen, a ber, bizera hori barrio badan edo, leku barrio. Bueno. Ez da nerea. Bueno. Eta hori, bastanteko, haber dan ondo doan, ze, bueno, ez komento eskuzu, bier ya lagun arteko bat, datorren azte buruen ya liga, así que rutina barri, bueno, rutina. Baltasun... Dentro de lo malo, bai, bentzeta sigea, ya berrize. Bueno. Bai. Sorte hon, haber dana demoraldi ondo maitute maran. Seguido cochua, oin lori tal de cofana, aquí, a ver, vaya, ¿no, chicas? Bueno, está guay. Va, oye, va. Sorteón, es que ricasco, está bueno, a ver, creo que este aventura en el más va de cosurtic. A ver, ahora se chua, a ver. Osondo va. Es que ricasco. Venga, Xavi. Yo. Yo, bye.